Eta zuzer, begira nola gelditu zaren. Kula txatarra hori oraingoan ez zaizu laguntzera etorriko. Ez diat indara hundirik galdu. Gedestera hundia gero berrituko diat. Nagoen moduan ere banauk zuek akabatzeko aina, jendaila hori. Zati egin behar zaitugu, sekula gehiago istilurik txikienik ere sortu ez dezazun. Madarikatu balena. Alperri gabil ezingo naukin jola ere desegin. Hori badakit neuk ere, baina saiatu beharra daukat. Ez zait besterik gelditzen. Ez pentsa ezin hitzak gure planetan existitzen denik ere.